Gaur salatu nahi izan dugu apirilan 28 aurrean daukagun honetan laneko segurtasun eta osasunaren nazioarteko eguna den izango den honetan, Nafarroan bereziki ekimen bat ekarri dugu mailaren gainera, izan ere Nafarroan ematen da egoera bat oso berezia, beste herrialde batzuetan emate ez dena. Eta da, akzidentabilitate oso altua dugunean, hoien erdia gutxi gora bera eta batzuetan gehiago ere errepidean hiltzen diren langileak direla, laneko desplazamentuetan edo initinere deitzen zaien desplazamentu horietan. Hoiek legalki lan istripuak dira eta hola konsideratuak dira ikuspegi juridiko batetik, baina salatzen deguna da administrazioak ez dituela bitartekoa jartzen istripoien aurrean. Beraz, gaur, intersindikaletik eskaini ditugu neurri preventibo batzuk langileriaren arriskuak gutxitzeko. Eta neurri horiek enplazatu dizkiogu Txibiteren gobernuari behingoagatik neurriak hartu ditzaten eta langileon arriskuak gutxitzeko eta aldan inean saiesteko bintzat.